eta baita ere gure urte osoko lanaren laburpen txiki bat. Badakizue aurreko batean egon ginen, mendian aurkitutako gauzei buruz eta hitz egin genuen. Eta hori da gure lan hildo bat, eta hau da besteak. Pixka bat, artxibategietatik, jendearen testigantzetatik, eta abarretatik lortutako datuen bilduma bat da, uste dugu oso lan txukuna dela, eta oso guzti daude, etxe guztietara banatu dugu, eta orain arte ikertu dugunarena da, aurten urteak hau eman du gutxi gora bera, badauzkagu gauza batzuk aurreratuagoak, baina azaltzeko moduan, jende horren azaltzeko moduan daukaguna eta kontrastatua daukaguna, hau da. Jarraituko dugu, esan dugun bezala, ikerketa lanetan, bai artxibotan, eta aldegun lekuetatik informazioa biltzen. Eta berrez ere, horrelako gauzak argitaratuko ditugu, momentuz ikusten duguna da, liburu itxi bat ezin dugula egin. Oraindik osatzen nahi garako gauzak. Orduan, momentuz horrelako formatuntan aterako dugu aurten egindakoa, hau da, eta datorren urtean beste bat, edo bi, edo ikusiko dugu. Eta hoxe da, jarraituko dugula lanean, eta abertzen baten du.